In der Arbeitskonfektion liegt die Zukunft. Wenn man nicht dauernd Grün nachschaufelt, dann bleibt er noch auf der Strecke stehen. Was macht unsere Fabrik? Franzi? Hallo. Beno ba, eskerrik asko Bueno, honetara etortzeagatik. Gaur sail ofizialean dagoen pelikula bat aurkeztuko dugu, Agnieszka Hollanden Franz. Thank you very much for being here with us. eskerrik asko hemen egoteagatik. A film which makes part of our Atal ofizialeko film bat aurkezten ari gara. Agnieszka Holland. Eta Agnieszka Hollandena, Franz. Eta taldearen zati bat dugu hemen, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Esaten ari nintzen, zorionez, filmaren taldearen parte handi bat dugula hemen, gure atal ofizialean, Agnieszka Hollandek zuzendutakoa, aurkeztuko dizuet taldea. Detaile txiki bat, behar bada jakingarri bada, baina esan nahi handia du. Agnieszka Hollandek atal ofizialean aurkezten du filma, eta bere alabada gure klausurako filmaren zuzendaria, normalean ez da hori gertatzen. Muy bien, pues tenemos con Ederki, nosotros gurekin dugu Emma Emma Smetana, Katerina Stark, Peter Kut antzeslea, Idan Beis, Agnieszka Holland zuzendaria, gidoilaria eta ekoizlea, Tomas Naumik argazkia zuzendaria, Sarka Bizgalova ekoizlea, Marci Guslau ekoizlea, eta Martin Kua ekoizle exekutiboa. Hitza pasako dizuet, beraz. Hola, Kaixo, buenos días. egunon. Yo quería preguntar por el montaje de la película. Nik filmaren montaiari buruz galdetu nahi dut atentzioa asko deitu Ha sido didalako. bastante laborioso. Egia esan nahiko lan hartu duzuela ematen du. Nola izan da montaia lana? Eta aprobetxatu nahi dut ere galdetzeko actuales en la película. gaur egungo filmaren zatiak, hau da, gida turistikoaren zatia. ¿Qué significado tiene? Gaur, oraingo zatiak, zer adierazten nahi duzu zati horiekin, gaur egungo irudi horiekin? Ez dakit ondo ulertu dudan. Are they translating again? It means, if I understood well, you ask... Ondo ulertu balin badut, zaila izan ote zen montaia, bai, zaila izan da montaia. Bueno, guk ez dugu editorea hemen, eta hori, bueno, akats bat utxe egite bada, ezin zuen etorri. Guk erabaki genuenean gidoiak ze kontzeptu izango zuen, etzela egingo dana lerro bat segidan balitz bezala, etzuela biopik baten egitura izango, bagenekien pixka bat lurren hasietan edo urren hasietan sartzen ari ginela. Puzzle bat zelako azken batean, elementuak eta zatikiak elkartu behar genituelako. Eta erabaki genuen, xarkarekin batera, ikusi genuenean gidoia dena elkartuta zegoela, orduan hasi ginen. Baina jakinda dena geroako gertatu zela, rodaje bitartean, Tomakekin eta Dazelkururekin, bueno, askatasun asko eman genion taldeari, beraz gidoia jarraitzen genuen, baina gauza berriak asmatuz ginoa zen bidean zehar. Eta taldeak sentipena zuen egunero film desberdin bat egiten ari zela. Arriskutsua izan zen, baina baita ere erakargarria. Eta gero editoria etorri zen, eta 5 filmetan uste du lan egin dudala editoria honekin, eta oso gustatzen zaio abentura, eta lasaia da, eta egia esan tipo berezia da.
editorea, Muntaia editorea. Eta berarekin batera egin genuen azken gidoia nolabait esan. Hau da, aldaketa batzuk egon ziren gidoian, baina azkenean lortu genuen gidoi bateratu bat izatea. Eta ideia berriak ere proposatu zizkigun, baita ere musika ideia berriak izan genuen musika gilean aldetik. Beraz gaur ikusten duzuena da, talde lana da, baina taldea nik gidatu nuen noski. Baina denak oso sortzaileak izan dira. Eta baita ere esan nahi dut gure filmako beste bi kide daude, Alicia Gudzinska, beste ekoizlekide bat dugu hemen. Eta Sandra Kosenak bera Poloniako antzezlea da eta amaren papera egiten du. Beraz, ez dakit erantzun dizudan edo ez. Ze zailtasun batzuk ditut itzulpena entzuteko bigarren parte bat dago. Hau da, etur gida eta gaur egungo eszena horiek sartzen dituzunean zergatik egiten duzun. Bueno, ez dakit dena esplikatu dezakedan, ze bestela nik baino gehiago jakingo duzue filmari buruz. Baina bi tour gidariak zeuden, bat Amerikarra eta museoko gidaria bai nire pertsonaia, ni gidaria nintzen, eta nik esango nuke Agnieszkak eta Epstein, Mark Epstein beste gidoilariak uste du nire iritziz bi pertsonaia hauek idatzi zituztela, nolabait harreman intelektual hutsa izan zuena Kafkarekin, naiz eta denbora ikuspegia desberdina da, ze badakizue Franz nortasun handia dut, modu askotan erabili daiteke, beraz nire pertsonaia, turgidariaren pertsonaia, hainbat norabideetan hartzen zuen Franzen pertsonaia, bai, zurea intelektualagoa da, eta Amerikarrarena askoz ere komertzialagoa da, saldu egin nahi du, beraz, saiatu gara hurbilketa ikuspegi desberdinak elkartzen eta gainera librea izan, sortzaileak izan, eta batez ere olako pertsonaiak saiatu gara nolabait pertsonaia nagusiak hautsi egin dute pixka bat eta publikoari begiratzen diote eta iruzkinak egiten dizkiote publikoari Frantzaren inguruan. Eta horrek usten digu, saiestu egiten dugu, zer den informazioaren mezu okarra. Gustatzen ez zaidana filmetan, film biografikoetan, izaten da normalean historioaren, kontatzearen energiak deno ematen du informazio guztia dramatizatu egin behar dela. Eta guk askoz ere argiagoak izan nahi genuen beharrezko informazioari dagokienez. Hau da, ez genuen hori dramatizatu eta nahi genuen mamia bilatu, hau da jakin zer den eta zuen esku dago epaitzean, noski. Kaixo, Irene Zimagabiatik, zorionak denoi, film eder horrengatik. Kafka izugarri gustatzen zait. Eta bi galdera ditut, lehenik eta behin, Agnieszkarentzat. Nola erakutsi duzu Kafka ezagutzen duten pertsonetan oinarrituta eta izan? Nola prestatu zenuen, Idan, nola prestatu zenuen zure pertsonaia zaila izan zen? Guk bagenekien Kafka arbitrario bat egiteko dokumentatu behar genuela. Guk Franz bilatu nahi genuen objektu askoren bitartez, liburu eta gokitzapen askoren bitartez. Eta interpretazioak ere bilatu ditugu Kafkarien inguruan. Baina garrantzitsuena filmaren arima da hemen dagoen gizona hau noski.
nik urte erdi izan nuen filma prestatzeko, eta gauza asko egin nituen nire pertsonaia prestatzeko, hau da, ni itzuli nintzen, depresioa izan nuen aldi batera nire bizitzan itzultzea, eta momentu ilun horiek neure ganatu nahi izan nituen nire Hamburgo nire pixuan, giltzapetu nintzen 2 hilabetez, eta bakarrik ateratzen nintzen, bakarri behar nuenean egunean zer nintzen ateratzen, eta beraz 2 hilabete egon nintzen giltzapetuta pixka bat iluntasun hori barneratzeko, bere liburu guztiak irakurri nituen, eta egunerokoak ere irakurri nituen errodaje baino 2 aste lehenago. Eta gero, atera nuen handik, eta esan nion, begiratu orain eguzkia, begiratu jozu eguzkiari, 2 hilabete egon baitzen giltzapetuta bere Hamburgoko etxean. Hello, Catalina and Romanian magazine Constanța. Kaixo Catalina, konzisar aldezkaretik zorionak. Historia kontatzea konplexua da eta oso dinamikoa da, hainbat ikuspegi daude iraganetik, orainalditik, hau da pertsonaia desberdinak daude Frantzen historia kontatzen dutena. Arreta erakarri zidan hau izan zen, eszena aldaketa bat dagoenean eta Franz Kafkaren bizitza emozionale aldaketa bat dagoen bakoitzean musika bat entzuten da. Momentu hori markatzen duena, eta galdetu nahi dizut, nola erabaki zenuen partitura? Nola hautatu zenuen musika filmarentzat? Eta gainera badaude hartze batzuk, argazkirilaritza, zuzendaria, gertu urrun hartzen ditu argazkiak. Mugimendu hidrauliko antzeko bat dago, nola izen zen lankidetza, eta zinek erabaki zuen Tomakek erantzungo du lehenbizi. Eta lehenbizi irudia etorri zen eta gero musika. Bai, lehenik eta behin irudia dator Kafkaren lanetatik eta bizitzatik. Pantailan hauxe gauzatu edo erakutsena izan genuen Franz Kafkak idatzi zuen guztia, baina niretzat pertsonalki Franz Kafka idan zen. Beraz, nik ezagutu nuen jadanik ia Kafka zerenean, enekien edo enun ezagutu ze prestakuntza egin zuenik. Platora ekarri zuenean atzitu nahi izan genuen. Beraz, azkenean muntatzaileak erabaki zuen ze hartze erabiliko zituen. Baina une oro saiatu ginen bere esentzia, bere mami hori, eszena bakoitzaren mamia bilatzen. Eta diferentzia horiek funtsezkoak esan ziren historia kontatzeko film honetan. Guk beti nahi izan genuen eszena bakoitza egin, nolabait bira emanez eszena horri, eta Agnieszkak esan duena askatasunaren inguruan horrela izan zen. Hau da, min eta guzti ematen zigun oso zaila zen, ezin genuen historio jakin bat sortu, etengabe aldatu nahi genuen, eta aldaketa hori izan zen filma egiteko modua. Bai, nik egiten ditudan filmetan bilatzen dut filmaren estiloa, eta estiloa nahiko iraunkorra da. Baina dakigunean estiloa etzela iraunkorra izango, saiatu ginen jarraitutasunik ez horren barruan jarraitutasuna bilatzen, paradoja asko daude filman. Eta gainera, galdetu didazu musikari buruz. Gure muntatzailean Pablo Distaki musikaria ere bada. Eta berak trompeta jotzen du, hori da bere musika tresna. Baina oso sentibera da musikaren ondan. Berarekin lan egiten dudan bakoitzean, lehen pase bat jartzen diot jakiteko ze musika motak lagun diezaioken erritmoa aurkitzen, historiaren erritmoa aurkitzen. Eta badago rock alternatibo talde bat Polonian, eszena alternatibon ezagutzen den Ingalaterran eta Estatu Batuen trupa du izena rock alternatiboko talde honek. Eta
esan, bueno, hilotz taldea esan nahi du beren izenak eta liderrak, aspaldidanik ezagutzen dut, poeta zoragarri bada, orain herrialde askotan argitaratu ditu bere poemak, eta bere poemak esan ditezke oso ekonomikoak direla eta oso ankerrak, krudelak zenbaitetan. Konektatuta dago Bigarren Mundu Gerrako esperientziarekin eta baita ere Kafkari buruzko aditua da, eta hitzaldiak ere eman ditu Princetonen gai honen inguruan, bera da buru pentsalaria, eta burute jota ere badago. Beraz, bere musika, naiz eta modu harrigarrian izan, naiz eta musika tresna klasikoak ez erabili, benetan erakargarria da rock ilunantzeko bat egiten du. Eta pentsatu nuen bere musika lagunduko zigula Kafkaren egoera animikoa islatzen. Hainbat pieza bidali zizkigun, hainbat proposamena ahotsik gabe, eta horrekin jokatu egin dugu eta asko lagundu digu. Beraz, erabaki genuen mantentzea. Naiz eta hasieran etzen benetako musikatzat hartzen. Gero nirik lan egiten zuen musikak, beste geruza bat erantxe behar izan zioten musika horrei, eta jadanik genuen musikarekin borroka izan zuten, erantxe egiten zioten bere lana. Beraz, azkenan agertzen den musika, filman, uste dut ez dela pasatzen ere, baina geruza berri bat erantzten diola kontakizunari. Kaixo, Brasiletik, Fonseca, uste dut film bat, baino gehiago sumendi bat dela. Indar ikaragarria duelako bi galdera ditu taldearentzat. Idanentzat zure lan fisikoa benetan harrigarria da. Baina nola aurkitu tonua, isiltasunen tonua adierazteko gizon horren izatea bizitza. Hau da, industriantzeko bada hitzak etengabe eragiten zitunan. Eta zorionak filmagatik noski. Eta noiz eta non zure literatur repertorian noiz eragin zuen bere literaturak eta orain zinemare bitartez ikasi duzu bere literatura izan zen. Eta nola interpretatzen duzu modu berri batean bere liburuak idan zure txanda? Bai, egia esan, erronka handia izan da bere isiltasun horiek sortzea, ze bera oso introvertitua da, ez da egia erabat introvertitua, ez da zati batean bakarrik. Nik uste dut Kafkaren liburuak irakurri nituenean, niretzat izan zen oso garrantzitsua, nolabait ulertzea zer esan nahi zuten liburu horrek, zer esan nahi zuen bere literaturak. Hau da, ze hizkera erabiltzen duen Kafkak, edo zer hitz egiten duen. Zein da galdera berriro? Isiltasunak, bai, esan duzuna isiltasunei buruz. Bai, isiltasunak. Ez dakit galdera ona iruditzen zait. Ez dakit zer erantzun egia esan, baina hain leku ilun eta sartu nintzenean, lehenengo liburua, bigarrena irakurri nuenean, eta Hamburgon giltzapetuta egon nintzenean, barne isiltasun hori sortu nuen, eta errodaje bitartean asko hitz egin nuen mundu guztiarekin, platoan asko hitz egiten nuen, baina gero errodatzen hasi ginenean, nuen gehiegi esatekorik. Hau da, elkarrezketak nolabait atera egin ziren. Eta nik ezagutu nuenean lehen aldiz filmatu nuenean berarekin, eta proba batzuk bidali baitzizkian. Gure Alemaniako casting zuzendaria Idan lehen zintan zegoen, edo hor zegoen link esteka.
Nire kezka edo gure kezka nagusia zen ea aurkitu genezaken Frank. Kafkarekin desberdina da beste egile ezagunagoekin. Ze berari buruzko iruditeria oso sendoa da batez ere Pran, ez bakarri bere arpegia edonon agertzen da. Beraz, mundu guztiak daki ze itxura zuen Frantzek oso zaila izango litzateke guztiz desberdina den pertsona batekin kastina egitea, baina idanek bere oso antzekoa da. Gero beldur bat ere nuen, itxura berbera, Frantzen itxura berbera zuen, baina ea arima berbera zuen, eta gero elkar ezagutu genuen, eta impresioa izan nuen, bai, bere arima ere baduela. Beraz, behar bada lan egin zuen, denbora eman geniolako. Filmak eta askoz beranduago hasi baitzen, baina nik uste dut baduela Franz Kafka bere barruan talentua handia duen antzezlea dela, gogor lan egiten du eta tipo arduratsua. Beraz, etxeko lan guztiak egin zituen, baina nik uste dut hori gabe ere bera izango litzatekela. Eta nire buruari dagokionez, erantzungo diot galderari, bai, Kafkaren aurkikuntzari buruz galdetu zidazu. Ara, nire bidaia Franz Kafkarekin, urte asko darama nik bere liburuak irakurri dituen, lehenengo aldiz 14 urte nituenean. Hasi nintzen erabetazaroan Kafka irakurtzen. Eta lehenbizi izan zen epaiketa, gero metamorfosia eta gero polonieraz irakurri nuen zen, ni Polonia komunistan bizi izan nintzen gaztetan. Baina itzuli eta editatu egin zuten garetan, ez Txekoslovakian, askoz ere stalinistagoa zena. Txekoslovakian Kafka ez zegoen presente, Bigarren Mundu Gerra arte, propaganda ofizialak jo zuen idazle burges degeneratu gisa, baina oso ezaguna bihurtu zen, irakurri nuen eta aurkikuntza ikaragarri bat izan zen niretzat. Bere liburuak irakurtzea, bere munduan sartzea. Eta esan beharra daukat, ni nerabean nintzenean, askoz ere sentiberagoan nintzen. Eta enengoen hain garatuta intelektualki orain nagoen bezala, baina aurkikuntza paregabe izan zen. Eta bere gutunak irakurri ondoren, milenari idatzitako gutunak irakurri ondoren, impresioa izan nuen ulertu egiten nuela. Hau da bere arreba banintz bezala. Ni Katerinari esan nion, nire ikuspegia hor dagoela historia horretan, behintzat nire gaztetako ikuspuntua. Eta 1980 nire senarroiarekin batera egokitu egin nuen epaiketa liburua Poloniako telebistarentzat, eta benetan abentura intelektual emozionanteak iziraragarriak esan ziren, hau da, eleberri hori niri iruditzen zait onenetakoa mundu mailako literaturan. Eta gero gakoa bilatu nuen berregiteko, eta uste dut aurkitu nuela gako hori. Nire burua zain harro egon nintzen, eta gero gakoa zen une horretarako bakarri, baina ez zuen betirako funtzionatzen. Eta gero giltza horrekin irikin nahi nitunean beste obra batzuk, ez zidan funtzionatu. Eta giltzaren metafora edo gakoaren metafora erabili nuen askotan, baina Kafka oso zirraragarria da, bera gizaki gisa islatu nahi izan dudelako. Eta gero gertatu zitzaion artista gisa, hori den aldatu egiten da denboran zehar. Hau da, ilunpean sartzen da, eta gero argira ateratzen da, bat estereotipo pasatzen ditu. Erredukzionismoa egiten den arte, eta murriztu egiten da bere irudia idazle alienatu gisa, une horretan. Gaur egun eratu egin da zorionez bere irudia beste maila batean. Orain, ari gara beste aldi ilunago batean sartzen. Baina nik aurkitu nuen netako asko, ez du bakarrik kolore ilun bakar bat, baizik eta umorea ere adierazten du, bizia asko du ere bai, oso zentsuala da, zentzu batean.
Hau da, bera lotxatia zen eta konformista, eta hori paradoxa bada. Eta ez da errebelea utxa borkatu nahi ez duena, ez da bizirik iraunduen norbait, baizik eta iraultzaile bat ere idazteko orduan, eta idazten zuen horretan. Beraz, gero iristen gara, xarkekin, filmarkarrekin egitera, eta aipatu genuen behar bada saiatuko ginela Franz Kafkari buruzko film bat egiten. Nik nahi nuen unerik egokienean egiteko. Ez du zertan beldurrik izan, ez dut beldurrik izan nahi film bat egiteko orduan. Bete-betean sartu nahi dut nik egiten ditudan filmetan. Eta ausardiaz jokatu nuen, Guido Hilari kidearekin eta gainerako taldearekin eskarrak ematen dut, ze galdera egin dutenek ematen du gustatzen zaiela gure lana. Baina egia esan fantastika zoragarria, abentura zoragarria izan zen denontzat. Eta jakin behar duzu filmak Rioko zinemaldian egongo dela urrian, ni plasmatik nator, Italiatik, pertsona gazte asko, ez bakarrik gazteak, Kafka ikusten dute, ikono kultural gisa, beraz nola erlazionatzen duzu egile honek, mundu mailako egile honek duzuen irudia eta ea filmak laguntzen duen irudi hain estereotipikoa ez ematen. Hau da, nola sortu da, nola atera duzu hainbeste ikono batetik zorionak zure antzezpenagatik idan. Bai, uste dut interesgarria dela. Jendea hiltzen denean, eta urtea pasatzen direnean, gero bapatean aurkitu egiten dira. Eta bapatean pertsonarrek du marka bat, Joy Division eta Kurt Cobainek antzera. Gazte asko horrekin harremantzen dira. Nik uste dut Kafkaren esaldi asko badaudela, non jendeak bere burua konektatu dezaken, modu behar bada bitxi batean, baina konektatu dezaken. Eta hori gertatzen da, dena garelako gizaki sentiberak. Eta Kafka gogorak hartzen digu denok garela sentiberak. Uste dut gu bizikaren mundua une honetan oso bizkor noala. Eta ez dakit. TikTok baten antzera jokatzen du munduak. Hau da, modu bitxi batean harremana izan dezakegun horrekin, baina ez dakit nola deskribatu, baina interesgarri xamarra da horretan pentsatzea. Zergatik gazteak hainbeste harremantzen diran gizon honen lanarekin, espero dut erantzungo nizula. Bueno, ez dago gazteek ez dute gaur egun, hainbeste jendek edo gazteek ez dute Kafka irakurtzen gaur egun, baina uste dut Kafkaren marka, uste dut bere sentiberatasuna, bere pertsonaia ere bai, bere izateko modua, desberdina, eta zalantzariz betea, ziurgabea, baina bide bati jarraikiz, uste dut erakargarri xamarra dela gazteentzat, gaur egungo gazteentzat. Filma talde txikitan erakutsi izan dugu, gaztei erakutsi diegu, paseak egin dizkiegu, gazte talde txikiei. Ez zutenak lotura hori, Kafkarekin zegoen lotura hori ezagutzen, beraz metafisiko xamarra da. Hau da, modu natural batean, jendeak konektatzea pertsonarekin. Eta alderdi satirikoari dagokionez, filman, enuen kritiko agertu nahi, kontsumaren inguruan. Eta ez genuen Kafka kitsch bihurtu nahi. Pran nahiko gertatzen ari da, eta ez genuen Franz esnatu eta ona etortzea eta aparatu hauek guztiak aurkitzea eta monumentuak eta museoa
eta bisitak banderekin, bere irudiarekin. Nola erreakzionatuko luke Franz Kafkak ikusiko balu bere irudia gaur egun islatzen den bezala? Zer ingo luke harritu, barre egin, ikaratuko litzake, edo berbada esango luke arrazoia nuen. Hau da, nire lanak herri behar nituen eta ni betiko ahaztu ez dakit. Sentimendu hori izan nahi genuen. Hau da, jolasaren sentimendu hori. Eta enuen nahi Franz Kafka izan zedin gure gaur egungo bizitzaren epailea. Hi, good afternoon, Mario from Mundo Cine. First of all, congratulations for the Zaldeon, zorionak filmagatik eta antzezpenengatik. Pertsonak ja Franz Kafka da, baina estirokoki hitz egin da, aipatu duzu, Maxek ekarri du Kafkaren legatu guztia dauka. Bere presentzia oso handia da narratiban eta baita ere film honetan, nire galdera da. Nola erabaki zenuen bere adiskidetasunaren ze alderdi azpimarratu eta ze utzi modu lauso batean guri? Ze elementu bere Max Brodekin izan dako adiskitasunaren zezati mantendu zenituen filman, bai, ez dut ulertu barkatu. Bueno, Max Broden historioa eta Kafkaren historioa izan ziteken beste film bat. Hau da, Mozart eta Salieriren antzera. Ideia hori izan genuen, baina ez genuen azkenean islatu. Max Brod hor nuen eta nahi nion erakutsi nola bere adiskidetasunak lagundu zion Frantzi ausardia izaten aurrera egiteko. Eta aldi berean, nasketa hori, hau da, jeloskorra izatea eta baita ere pretentzioso xamarra. Hau da, kolore bat nola eman beren harremanari. Eta paradigikoena, Kafka etzela bera izango Maxek bere nahiak bete izan balitu. Beraz bai, saldu egin zuen jarraitzaileen desirak, baina etorkizunari begira salbatu egin zuen. Eta bizirik zeudenean Max ezagunagoa zen. Franz baina idazle ezagunagoa zen. Beraz, Franz Kafkak lapurtu egin zion Maxi bere izaera, nolabait itzal bihurtu zen Frantzen jabea balitz bezala. Hau da, alarguna balitz bezala, bere garrantzia ere handitu alizateko noski. Puntu jakin bateraino zentsuratzen hasi zen. Kafkaren egunerokoak berriki argitaratu egin dira osorik gainera. Zentsuratuak izan baino lehen Franz Broden aurretik, harreman bitxia izan zen biok ikuzutena. Baina baita ere, Max ere atsegin dut. Instintua izan baitzuen eta jakintzuen ze balio zegoen Franz lanetan. Eta argia botazion Kafkaren lanei etorkizunari begira. Hola, yo quería preguntar... Nik galdetu nahi dut, ekoizpen mailan, nola landu ziren lokalizazioak, objektuak, eta bai, lokalizazioak oinarrian, kaleekin eta kotxe batzuekin ikusten diren, komplikazio handirik egon otezan horretan. Lokalizazioak eta ekoizpen diseinuan sortu behar izan genuen ekipo pixka bat ezberdina. Hau da, Jende Budaroski izan zen diseinatzailea produkzioan eta tomakekin eta pertsona horrek joan ginen nire etxera Frantzian, Bretainian, eta aste bete pasatu genuen, 2 aste, 3 aste.
3 aste elkarrekin. Eta aste bete generekin, beraz 3 aste pasa genituen oroar. Eta oso intentsoa izan zen gure lana. Hondartzanan egiten genuen, hitz egiten, hondartzatik pasiatuz, estiloa bilatu nahian, hainbat filmetako inspirazio hartu nahian, irudi desberdinak, eta gidoia irakurriz behin eta berriz. Eta gero mundu guztiak zekien gutxi gora bera zen norabide hartuko genuen. Eta nik banekien nahi nuen jendea ausarta izan zedin eta oso sortzailea. Eta ez beldurrik ez izatea bere konfort erosotik ateratzeko. Eta, bueno, dena hasi zen. Agneska eta Xarkak eraman indutenean paratik ibiltzera, pasiatzera. Agneskarentzat bere bigarrenetxea da. Eta ni enekien, hainbeste. Baina eraman induen Pragatik barrena eta konturatu nintzen kale berberak kale berberak ibiltzen ari ginela Pragatik. Eta pasio horren ondoren Frantzen bidaiari jarretu genion. Eta Praga oso ondo zegoen. Ez da beti ona izaten filmarentzat, baina ondo egon zen. Xaka oso persuasiboa izan zen, eta normalean onartzen ez dituzten lokalizazioetan egiten hartzen utzi ziguten. Beraz, Praga erakutsi ahal izan genuen garai hartan zen bezalakoa. Baina gero nahi izan genuen ez bakarrik Franz Kafkaren munduan gelditu. Hau da, hautsi izan genuen pixka bat lokalizazio batzuen errealismoa. Hau da, non lan egiten zuen, bueno, askoz ere leku tradizionalagoa zen, eta askoz ere hauts gehiago zuena. Eta nahi genuen bilatu norabeteko brutalismoa. Eta asimetria bat. Etorkizunera eramango duena, beraz. Ekoizpen, diseinu, zoragarria egin genuen, baita ere jantzien diseinua eta makillaje diseinua. Beraz, bai, talde bikaina izan dut film honetan. Eta antzezle bikainak ere esan behar dut. Behar bada, hitz egin dezakegu pixkat familiari buruz, harreman zuen aitarekin, arrebarekin, ematen du Frantzek. Zale handia izan zuela bere arreban eta etxaia aitan. Franz Kafkaren idazlanak desberdinak izango ziren, familia desberdina izan balu. Bai, seguronez bai. Zeinek erantzun behar du, aitak? Ez nire ingelesa oso txarra da. Hermanek, Kafka familia oso pobre batetik zetorren, judu ortodoxoa zen, herri txiki batekoa, eta ez zuen alemana oso ondo hitz egiten. Eta ez da txekiera, ez da ingelesa ere. Horregatik Peterrek ez du erantzun nahi. Baina honi buruz hitz egin dugu, sarri. Eta Alemaniako film batzutan ikusi dudanean, nik bera hautatu nuelen da bizi filman hartzeko. Ez Katerina berak nahi nuen, Sanja pentsatu nuen berarentzat emakume zoragarria izango zela oso desberdinak zirelako. Eta familiaren dinamika hauxe izan zen. Amak Franz ulertu zezakeen, baina ez zuen denborarik berarentzat. Senarra zaindu behar zuelako. Senarra ikaragarri handia zelako eta zerrata handia egiten zuelako, baina liberian auskorra zen eta beldurtia eta emazteak bazekien. Eta bazekien arreta guztia eskaini bertziola senarrari. Arreba oso independentea eta indartsua zen, baina Frantzek arreta behar zuen eta zarata. Aita egiten zuen zarata. Hau da,
nolabait murriztu egiten zuen bere indarra. Ikusten duzunean nola aztertzen duen. Irakurtzen duzuenean aitak zenbaterainoko zauriak eragiten zituen, baina irakurtzen duzunean aitak zer egin zion ezen hainbesterako. Aita gehienek egiten dute. Aitak itxaropen batzuk zituen semearekiko. Beraz, ez zuten onartu eta etzen onartua izan. Egoera oso modernoa irutzen zaien egia esan. Dinamika hori askotan gertatzen da familia gehienetan, hau da gurasoek ze itxaropen dituzten beren seme-alabentzat. Aitak eta amak, eta ze beldur dituzten gurasoek beren seme-alabak ez dutela agian arrakastarik izango, eta nahi dute seme-alabek egundoko arrakasta izatea, naiz eta seme-alabena beti ezabeteko gaur egun. Buenas tardes, mi nombre es Julia Montesoro, vengo de Argentina. Julia Montesoro, Argentinatik nator, zorionak filmagatik eta antzezpenengatik. Nik galdetu nahi nioke zuzendariari. Filmak elementu asko sartzen ditu, konektatu egiten duena gaurko garaiarekin. Hau da komunikazio modua. Hau da, une batzuetan begirada ironikoak botatzen dizkio gure gaur egungo komunikatzeko moduari sare sozialean edo bakarrik gaudenean uste dugunean konektatuta gaudela. Eta hori harremandu egiten du Kafkaren jarrerarekin. Hau da, hitz gutxi, baina asko idazten zuen gutun handiak gaur egungo emailak izango liratekenak. Baina gainera, iruditu zitzaidan filman gaur egungo garaiari dagokionez begirada ematen zaiola, adibidez ere feminismoari eta emakumearen posizioari. Emakumeak filman erakusten dira oso modu ezakit barkatuko ditazue oker baldimanago, baina ezakit egiazko historian horrela izan zen, baina emakumeak erakusten dira konponbideak ematen dituzten pertsonak gisa, zubiak eraikitzen dituztenak dira, ulertzen dute inguruan duten jendearekin. Ez dakit zure ikuspegia den edo ez, baina gero ere gehiago konektatzeko gaur egungo garaiekin edo ez. What you've been talking about the way France communicates. Hau da, zuk aipatu duzun hori, da zen modutan komunikatzen zen France. Hau da, hori da gazte komunikatzeko duten modua, ez bakarrik gaztek. Baina gero eta gehiago horrela komunikatzen gara, ez bakarrik gaztek, modu zeharkako batean. Eta guk eskura ditugun baliabideetatik, sare sozialetatik, eta elkarrizketa zuzenak gazteentzat esperientziarik ez dute horretan, mundu analogikoaz beldur dira horretaz, zuzen komunikatzeaz. Beraz bai, badaude antzekotasun batzuk. Hau da, Frantzek sentitu zuen hori. Konturatzen naiz, konturatu nintzen, biografia guztiak irakurri nituenean, Frantzen inguruan, eta bilduma guztiak irakurri nituenean, Frantzi buruz, eta bere gutunak irakurri nituenean, eta bere egunerokoak, nolabait, nik enuela nahi, diagnostiko mediko batekin nahi, Frantzen inguruan, baina egia da gauza asko daude ikus daitezkenak, eta gaur egun horri neurotipikoa deidia ezaiokegu. Hau da, bera nolabaiteko espektro batean zegoen, eta bere erreakzioetako batzuk, eta bere jokabietako batzuk, eta batez bere sentiberetasuna. Bere sentiberetasunak antzekotasun handia zuten neuroatipikoak diren pertsonekin, baina oso komuna da gazteen artean, gertatzen da askotan. Nire adiskideen seme-alabak neuroatipikoak dira,
kasu askotan. Aspergerra dute, edo autismo espektроren bat, edo zerbait desberdina, baina nolabaiteko sentiberatasuna dute. Eta horregatik beren azala finagoa da. Eta nolabait indarkeria erabiltzen dute eta beldurra dute aukituko dituzten. Nik idani galdetu nion lehen gauza, izan zen, Nadalek tenisa jokatzen duenean, niri gustatzen zait asko Nadal. Eta tenis jokalari gisa eta oso gustatzen zait Nadal ikustea. Eta nik uste dut tik guztiak dituela aldi berean, baina berezia da, naiz eta oso ona izan. Eta ez naiz ari, hau da, talentua handia duen jokalaria da. Ezaketagian inspirazio bat den zuretzat, bai, inspirazio bat izan da niretzat tik horiek dena lortzeko. Eta sentimendu neurotiko hori, eta nola maite dezakezun hain desberdina den pertsona bat eta besteen gandik hainbesteko jokabide desberdina duen pertsona bat. Eta mediokritatean sartzen ez dena. Eta hori izan zen lehenengoteko gauza. Espero dut erantzungo niora zure galderari auzi honetan. Eta emakumei buruz, emakumeak historia horietan bete egiten dute, hau da gehiago sentitzen dute Frantzen inguruan. Felisko adibidez oso burgesa izan zen, baina aldi berean oso sentibera da eta oso adimenduna da. Baina gizon honekin jarraitzea ez etxia dagoenean, ezin dutelako beste gizon batzuk arkitu. Hau da, Frantzek uzten duenean gizon bat aurkitu zuen, eta ezkontza bizitza zoriontsua izan zuen, eta 2 seme alaba. Eta gero, Estatu Batuetara emigratu zuen, eta bizirik iraun zuen, eta Gretak ez. Eta Milenak etzen judua, baina hil egin zen kontzentrazio esparruetan. Bera erresistentzia txekiarrean baitzegoen, eta emakume horiek bazuten nortasun oso handia. Eta nolabait emakume independenteak ziren. Eta erakarri egin zituen pertsona iraultzaile bitxi honek, eta nik zoriondu egiten ditut. Eta arreba ere esan dudan bezala, seguruenez izan zen, onartu egin zuen pertsona, erabat onartu zuen Franz alde guztietan, baina ezin izan zion lagundu, inork egia esan ezin izan zion lagundu. Eta hori da tragikoena. Hau da, Franzen patuari dagokionez eta zorionez hil egin zen, lasai egon zenean. Bueno, uste dut hemen utzi behar dugula, norbaitek zerbait erantzi nahi du, ekoizleak, antzezleak, zerbait, ajola ez bazaizu ikusi dezakezun bezala. Nik Mike esan dut izena dut, eta badago zerbait benetan erakargarria eta aparta. Eta lotura ez ezagun bat dugu Donostiarekin ezakizuen. Argi eta garbi bere egunerokoetan esaten du, argi eta garbi, Kafkak, margolari batentzat Asher aipatzen du. Eta berak Asherrek biluziak margotzen zuen, eta biluzi margotu zuen Donostiak bezala. Beraz, lotura zuzen bat argia dago Franz Kafkaren eta Donostiaren artean jakin dezatzuela. Pentsamendu horrekin uzten zaituzte, zer iruditzen. Beste film batean, hemen onena da Kafkaren estilo asko dagoela film honetan, Franz baino lehenago filmatu nuen. Eta bera filma kafkianoagoa da gurea baino gehiago. Eskerrik asko denoi. Franz. Gracias.